Arratsalde on deizuela guztioi. Arratsaldeko tartari ekingo diogu, goizez aritu garen bezalaxe, eta biharko egunan ere, hala segituko dugu, gaur, Donostiako kursal honetan, izan ere, hizkuntzen irabaziaren foroaren baitan, 17 hizkuntzari buruz ari gara, baina guztiek balio amankomunak dituzte, balio erantsi hori, jardun ekonomikoan, berrikuntzan, adimen artifizialean, gako ugari jaso ditugu goizean zehar, eta arratsaldean ere horretan segituko dugu. Eta arratsalde honetan gainera esango dizuegu, segidan zeintzuk izango ditugun islari, eta moderatzaile lanetan gainera arituko den Iba del Penses, Fuen elkarteko idazkari orokorra bera, txalo bero bat, mesedez. Josu Gualiño, .eus fundazioko zuzendaria, arratsaldeon. Peter Bresan, Sorabiarren digitalizazio arduraduna, arratsaldeon. Eta Roger Serrapuig, .cat fundazioko zuzendari orokorra, akatsen bat egin dut, beraz zuzenduko dugu, ondo azalduko da, beraz akatsak zuzenduta, segide ezagun beraz, eta hitza zuena, Iba, zuzara moderatzaile, aurrera mesedez, eskerrik asko. Thank you. Okay. Eskerrik asko. Arratsaldeko saioari ekingo diogu. Bazkalostean. Orain, hizkuntza aniztasunak interneti ematen dion balio erantziaz hitz egingo dugu. Internetak ikusgarritasuna ematen die hizkuntza guztiei, baita gutxituei ere. Komunikaziorako bidea ere bada, eta orain gaia da nola baliatu eskualdeko hizkuntzek eta hizkuntza gutxituek aukera hau. Hemen aditu talde bat gonbidatu dugu, bakoitzak bere proiektua aurkez diezagun orain, ongi etorria emango diet, Josu Gualiño, Peter Bresan eta Seda Akbuluti, 15 minutu izango du, horietako bakoitzak bere aurkezpena egiteko, esperientziak partekatzeko, eta eskuartean dituzten proiektuez hitz egiteko. Lehenengoa, Josu Gualiño izango da. .eus fundazioko zuzendaria da, .eus, Euskal Hizkuntza eta Kultura eremu digitalean bultzatzeko arloa da, eta beste kargu batzu ditu Eusko Jaurlaritzan, eta beste hainbat jarduratan sartuta dago, enpresa baten sortzaile da, Euskintza ingeniaritzaren arlokoa, ez dakit zuzen nabilen. Eta beraz hitza emango diot, berari. Eskerrik asko, Eba. Arratsaldeon guztioi. Buenas. Ebak aurkeztu nuen bezala, ni .eus fundazioko zuzendaria naiz. .eus domeinua, .eus fundazioak .eus domeinua kudeatzen du. Euskal Herrian euskal komunitatea ordezkatzen duen domeinua da, bai? Guk esaten dugu .eusek nolabait euskal nortasun digitala adierazten duela. Euskara eta euskal kultura online ordezkatzen du. Ni gaur ez nator .eusi buruz hitz egitea, baina .eusen egiten ditugun lanen artean, bai dago parte bat euskaren estrategia digitalera zuzenduta. Gure kezka, gure nahia bai da euskaren estrategia digitala garatzea. Azkenian, .eus beraren izaren parte delako, Euskal Herrian gertatzen ari den transformazio digitalean euskarak oinarria izatea, euskaratik garatzea transformazio digital hori. Orduan, gaurkoan kontatuko dizuedan, 10-15 minutu ditugunez, ezin dizuet euskaren estrategia digitala kontatu, ez digu horretarako ematen, baina bai pixka borrotxa handiarekin bai kontatu nahi dizuet, zein izan da euskaren estrategia digitalak izan duen garapena urte gauetan, pixka non gauden orain euskaren digitalizazioen ikuspegitik, eta etorkizunera begira, gako batzuk edo aipatu nahi nituzke. Piskat, euskararekin zer egin dugun orain arte argazki orokor bat ikusteagatik, bale? Zein izan da euskararen garapen digitalaren argazki orokorra. Nik esango nuke euskararen garapen digitalean 3 zutabe nagusi izan ditugula. Tresnak eta baliabideen garapena izan dela batetikan, bigarrena edukien garapena eta hirugarrena hizkuntza teknologiak. Gaur goizean ja horretaz ere hitz egin da. Eta hau guztia eginda batez ere Euskal Herrian bi
bi eragile nagusien eskutikan. Bat komunitatea, euskararen komunitatea, horren inguruan dauden eragileak, gaur batzuk agertu dira, eta bestea erakunde publikoak. Erakunde publikoek hor ere egin duten sustengu eta estrategia garapen propio batekin, ezta? Aipatzeagatikan bakoitzean giltzarri diren elementuak. Tresna eta balideen aldetikan aurreko menderaino joango nitzateke, eta esan ja aurreko menderen amaieran egin zirela hemen euskarak behar zituen software nagusien itzulpen, lokalizazio, Windows, Office, Linux, horrelako tresnen lokalizazio lanetaz aritu ginen. Komunitatean, software librearen komunitate indartsu bat egonda eta dago oraindik ere, eta horren inguruan ere garatu dira tresnak. Tresna propioak garatu dira, horrek ekarri du euskarak bere garapenean behar duen elementu digital asko eskuragarri izatea. Edukien aldetikan bestein beste, komunitate aktibo bat egonda, garai batean blogosfera abiatu zenean, euskarazko blogosfera, nahiz eta komunitate txiki bat izan, oso aktiboa izan zen, eta ondoren hainbat eta hainbat arlotan garatzen joan da. Izan dira hiztegiak, izan dira gaur egun ditugun hizkuntza teknologiak garatzeko behar ditugun edukiak, azpimarratzeagatikan momentu honetan oso aktibo den proiektuak esaterako Wikipediak, euskarazko Wikipediak presentzia handia dauka eta mundu mailako Wikipedia nagusien artean kokatu da, edo streaming alorrean ere ETBek abiatu duen primeran plataforma bezalako proiektuak, ez? Eta hizkuntza teknologiak. Hizkuntza teknologiak ere zorionez Euskal Herriko Unibertsitatean eta ISA taldeak 80ko hamarkadan ja hasi ziren horretan lanean, eta horrek ekarri du garai hartan Xuxen zuzentzailetik abiatu zena gaur egun hizkuntza teknologien panorama oso zabala izatea eta, elatxa edo gaur, Eluiarren eta hemen aurkeztu dian proiektuak bezelataraino iristea, ez? Beraz, zutabe horretan eginda lana eta estrategia egonda horren atzean ere bai. Jaurlaritzak bultzatu ditu Euskaren Aholku Batzordetik eta Hizkuntza Politika Departamentutikan bultzatu dira hainbat gomendio estrategia lerro. Hemen jarri dizkizuet batzuk, oraintxe datozen urteetara begira da ona lanbidean dago, baina nik bai hemen aipatuko nuke nire ustez bi hutsune eta gero ere errepikatuko dut hau. Naiz eta Jaurlaritzak hemen lan handi bat egin duen estrategia digitalaren garapenean, faltatu da gidaritza bateratu bat zentzu batean, eta da, Jaurlaritzak estrategia digital bat dauka, baina gero hizkuntza politikak bere estrategia digital propio dauka. Eta hezkuntzak daka estrategia digitala eta osasungintzak daka estrategia digitala. Falta da, nolabait goitik berako estrategia digital bat, eta bertan euskarak izan beharko luke gune zentrala, ezta? Eta zoritxarrez, euskararen errealitateari erantzuten dion estrategia bat lurraldetasun ikuspegitik ere bai. Azkenean Jaurlaritzak autonomia erkidegoari erantzuten diolako eta euskararen lurraldea komunitate eta lurralde desberdinetan banatzen delako, ez? Hor daukagu Nafarroa eta hor daukagu iparraldea. Beraz, behar dugu horrelako ikuspegi zabal bat. Honaino iritsi gea, nun gauden? Honek eramaten gaitu adibidez, euskararen presentzia hau izatera. Puntuusen egiten dugun lanetako bat bai da euskararen azterketa digitala, Puntuus Behatokia izeneko proiektua daukagu, eta Puntuus Behatokiaren bidez neurtzen dugu zein dan euskararen osasun digitala online. Euskal Herrian publikatutako webgune guztiak arakatzen ditugu, eta hor ikusten dugu adibidez Euskal Herrian publikatutako webgunetatik 14% daukala euskarazko edukiren bat. Hau baloratu daiteke ondo edo gaizki. Antzeko kopurua esan daiteke dela euskararen erabilera kalean. Hor dituzue datuak. Asko sobea izan ziteken, dudarikan gabe, eta hori da Puntuusen zer eginetako bat, baina bestalde, begiratzen badugu eskubiko grafika, nik gehiago kezkatzen nagoen faktore bada, eta da BBko marrazkia, nabigatzaile euskaraz duten gailuak. Hau da, euskarazko edukia 14% edo gehiago jarri dezakegu sarean, baina gero euskarazko gailuak erabiltzen dituzten erabiltzaileak, edo nabigatzaile euskaraz dutenak, edo mugikorra euskaraz duten erabiltzaileak Euskal Herrian, erabiltzaileen 4% bakarrik da, ezta?
Horrek esan nahi du, falta zegula konpromiso bat erabiltzaileen aldetikan, gero benetan, sortzen ditugun tresna eta eduki horiek konsumitzeko. Eta norantz goaz, momentu honetan, bueno, askotan erabili dudan esaldi bat ekarriko dut, Andras Kornai ezaguna da. Andras Kornaik esan zuen duela urte batzuk bere ikerketa batean, hizkuntza gutxituak edo hizkuntza bat interneten ez badago desagertu egingo dela. Hau, badira urte batzuk ikerketa hau atera zula eta hizkuntzen 95% interneten ez dagoenez edo ez zegoenez desagertzeko arriskuan zegoela. Nik honi buelta bat emango nioke, eta ona iritsiko nintzateke, gaur egun ja interneti buruz ez dugu hitz egiten. Hitz egiten dugu ingurune digitalaz. Inguruneak digitalki inguratuta gaudelako. Eta gure etxean, gure autoekin, gure gailuekin, hizkuntza naturalean hitz egiten dugulako, gero eta gehiago. Eta gailuek beraien artean hizkuntza dutelako komunikabide. Beraz, ja ez garari esaten hizkuntza bat interneten egotea nahikoa dela, hizkuntza bat egon behar da, adimen digital horretan gaituta, benetan etorkizun bat izango badu. Nola egin dezakegun? Bueno, 6 ideia bota nahi ditut nik hemen, eztabaidarako. Gero ingurua baldin badakagu, aukera bezala. Eta 6 ideia hauen bidez, pixkat esperientziatik zer ikasi dugun eta zer izan daiteken. Lehen aipatu dut, lehenengoan ezinbestekoa komunitatearen konpromisoa da. Euskal Herrian esaterako, Euskararen komunitatea oso aktiboa izan da, eta hori izan da gakoetako bat Euskararen garapen digitala arrakastatsua izateko. Bigarrena, eta horrekin lotuta baita ere, lankidetza estrategia bat. Komunitateak bere kasa ezin du ezer egin. Lankidetza bat behar da, komunitatea, erakunde publikoak eta erabiltzaileekin. Azkenean, lehen esan dakoa. Behar da, erakunde garatutako estrategia digital bat, eta behar da, erabiltzaileek ere konpromiso bat izatea, hor parte izateko eta komunitate eta erakunde garatutakoa erabiltzeko. Erabiltzaileen konpromisoa, tresnak, baliabideak, edukiak sortuko ditugu, baino erabiltzaileak ez baituzte erabiltzen alperrik ari gara, dudarikan gabe. Behar dugu goitik berako estrategia digital oso bat. Erakundek markatu behar dute estrategia digital oso bat, eta hizkuntza izan behar da estrategia digital horren erdigunean kukatzen dena. Horrek markatuko du pauta orokorra. Bitartekaritza digitala, hau da, multinazionalak gaude ingurune digitalean. Multinazionalekin hitz egin behar da, norbaitek hartu behar du rol hori eta lidergo hori, baina ez bakarrikan multinazionalekin, baita etxe barruan ere bai. Hau da, lortu behar dugu hemen etxe barruan, gure lurraldean dauden eragile desberdinek konpromisoa garatzea, harremanak lantzea eta horretarako bitartekaritza bat behar da. Eta azkenik, eta nire ustez momentu honetan, adimen artifiziala zainbeste hitz egiten denean, nik adimen artifizialaz baino gehiago, adimen kolektiboaz edo ezagutza kolektiboaz hitz egingo nuke. Hau da, adimen artifiziala gaur ikusi dugu, garrantzitsua da, funtsezkoa da, eta etengabe garatzen ari den zerbait da, oso azkar dijoa, guretzat oso zaila da abiadura berdinean mantentzea. Adimen artifiziala ChatGPTek, tresna hauek euskaraz egiten dute eta egingo dute. Nire kezka da, adimen artifizial hori garatzeko, azkenean adimen kolektiboa edo gure ezagutza kolektiboan oinarritzen da. Hauek datuetan oinarritzen dira, gaur ikusi dugu, ez dakiz eman milioi hitzeko datuak behar dituzte, eta datuen ezagutza horretan guk ezarritako ezagutza behar dugu. Zergatik, behar dugulako adimen artifizial horrek gure kasuan behintzat euskal ikuspegia ematea. Hau da, gazte batek institutoko lan bat plagiatzeko ChatGPT-riz laguntza eskatu behar dionean, behar duguna da ChatGPT-ek euskaraz egitea baino gehiago, euskaraz eta gaina euskal ikuspegitikan egitea edukia. Gai izatea euskal ikuspegia emateko lantzen duen eduki horretarako adimen kolektiboan oinarritu behar gara. Hoiek, pixka bat, argazki orokorra, zer izan garan eta nun gauden eta ideia batzuk. Mila esker. Thank you, Mr. Valiño.
Eskerrik asko, Baliño jauna. Orain, alemanez hitz egingo dut, ze Peter Bresanek hitz egingo du. Zorabieraren digitalizazio arduraduna. Alemania ekialdean dagoen Alemaniako sorboen ordezkaria da, eta turismo elkartearen ordezkari ere bada. Du kannst gerne beginnen, danke schön. Vielen Dank, ja. Ein Mehrwert für jede Sprache sind die Sprachräume. Für uns als sorbische Volk. Hizkuntzek berain lurraldea behar dute. Eta sorboen herri gisa gutxiengoa gara, beraz, gure hizkuntzarentzat espazioak sortu behar ditugu biziraungo badu. 2028 urtera arte, 2028rako 1.000 pertsonak gure hizkuntza 1.000 pertsonak hitz egitea nahi dugu. Eta horretarako eduki digitalak eskaini beharko ditugu, eta ez bakarrik analogikoak. 1.000 hiztunetara iristeak esan nahi du 3 hiztu egin behar dugula egungo hiztunen kopurua. Eskaintza digital bat egin ahal izateko, hemen oinarri bat garatu dugu, mind mapa bat, Wikipedian ere ikus dezakezue, mundu guztia dauka plataforma hori ikusteko eskuratzeko gaitasuna, edozein hizkuntza gutxituk erabil dezake mapa mental hori, eta kontzeptu hori garatzen jarraitu nahiko genuke, eta noski etorkizunean ere ekarpenak egin ahalko dira. Hor, 11 gai lerroak ikusitzakezue, garatu ditugun 11 gai lerroak, eta 11 gai lerro horietaz gain, azpi gaiak ere baditugu. Eta azpi karpetak sor daitezke, bai, horietako bakoitzan entzatorgoian, lehenengoan, hizkuntza digitala dago. Jakin nahi genuen, nola parekatu hori ingelesarekin, nola lortu hori egitea. Zein da egungo estandarra eta zer egin dezakegu gure helburuak lortzeko, zer falta zaigu. Horrela, azterketa bat egin dugu, 86 horri dira guztira, eta nahi baduzue, guztia irakur dezakezue. Zabaldu ditzakegu, adibide batzuk ditugu hor, ikusteko nola ezarri puntu horietako bakoitza edo plan horietako bakoitza. Errazena litzateke, eta gomendatzen dizu eta hau egitea, errazena litzateke nazioarteko estandarrak kontsultatzea eta horiek gure hizkuntzari aplikatzea. Ikusi ditugu ISO ziurtagiria, gaur goizean, beste estandar batzuk, beste arau batzuk ikusi ditugu, informatikako lenguaietarako, baina badira beste tresna batzuk ikusteko zenbat denboraz erabili duen norbaitek hizkuntza hori. Hau, ia denbora errealean ezar daiteke, baina zailagoa da hizkuntza baliabide digitalak lortzea. Gaur goizean ikusi dugu. Adibidez, zorabierara nahi badugu ingeleseko edo alemanierako testu bat itzultzea, zaila da, zeguk gainera 2 aldaera ditugu. Eta oso konplexua da itzulpen horiek egitea. Beraz, norbaitek testu horiek itzultzen baditu, dohaintzan eman ditzake eta datu baseak elikatu bere itzulpenekin. Eta gure institutuak adimen artifiziala erabiltzen du datu base horiek elikatzeko. Baina zein dira zailtasunak, ze zailtasun ditugu aurrean. Testu gehienak alemanez daude idatzita. Eta alemana gure hizkuntza baino askoz ere konplexuagoa da, zorabiera baino konplexuagoa. Testuak ez dira perfektuak, baino horrari garapen bidean. Eta beste bigarren arazo bat dugu, hizkera administratiboa batzuetan administrazioek eskatzen digute testu batzuk itzultzea. Zorabierara. Eta hori
itzulpen automatikoko tresnan sartzen badugu, emaitzak ez du inolako zentzurik. Orduan zer egiten dugu, adimen artifiziala elikatzen dugu, hizkera sorabiera arrunt batekin, horrela mundu guztiak erabil dezake, baina lenguaia hizkera administratibora pasatzen bagara, zer gertatzen da? Adimen artifiziala hizkera horretara ohituko litzatekeela eta ohiko lenguaia edo hizkera itzuliko lukela lenguaia administratibora. Eta hori ez dugu nahi. Nahi dugu adimen artifiziala testu arruntekin elikatu mundu guztiak ulertzeko gaitasuna izan dezan eta testu administratiboak ohiko moduan itzultzen dira, da gizakiek itzultzen dituzte testu administratiboak. Genau, ich würde hier nochmal ganz kurz zurückgehen. Themenbereiche, mit denen wir uns auch beschäftigen. Orain, lehen aipatutako mapa horretara itzuliko gara. Ikastaro digitalak ere egin ditugu hizkuntza ikasteko, B mailara iristeko, ez? Bigarren hizkuntza eskakizuna izango litzateke, azterketa bat ere egin daiteke, baina beste mota batzuetako dokumentuak ere sartu ditugu. Adibidez, musika, testuak, irudiak, hori da gazteek gehien erabiltzen dutena. Datu base oso zabala da, eta bisita asko jasotzen ditu. Hor ezkerraldean, badugu beste gai bat, nola ezarri gure hizkuntza egunerokoan. Adibidez, kutxazain batean aukera izan beharko genuke sorabiera aukeratzeko. Edo norbaitek kotxea aparkatu nahi badu, parkimetroak ere aukera hori eman beharko liguke. Edo garraio publikoak. Ni garraio publikoa hartzera banoa nire eskualdean, geltokiak ere nire hizkuntzan iragarri beharko lituzkete. Hori guztia sartu dugu, azterketak egin ditugu, jakiteko zer behar dugun benetan hori praktikara eramateko. Baina, adibide asko entzun ditugu, adibidez GPS bat. Nola eman diezaguke GPS-ak informazioa nire hizkuntzan? Edo interneteko navigazioak nola emango dizkit aginduak nire hizkuntzan? Gainera, erabiltzaileak trebatu nahi ditugu, jakin behar dute nola erabili baliabide horiek guztiak eta nola jarraitu adimen artifiziala elikatzen garatzen jarrai dezan. Gainera, beste erronka bat ere badugu marketingaren erronka. Gure eskualdeeko biztanleek normalean alemanez jartzen dute ordenagailua, ez baitakite. Hainbat kontzeptu ez baditakizkite sorabieraz esaten, teklatuak ere normalean alemanez daude, eta askok birkonfiguratu egin behar izaten dituzte teklatu horiek beraien hizkuntzan erabili ahal izateko sorabieran. Orduan ikusi beharko genuke nola garatu gure hizkuntza ere erabili ahal izan dadin testuak idazteko. Eta arazorik handiena lankidetza falta da, enpresa handien lankidetza falta, ez? Microsoft, Google, Meta, horien guztien lankidetza. Harremanetan gaude haiekin, baina ez gara interesgarriak haien begietara. Beraz, eskatu nahi nizueke, hemen zaudeten guztioi, agian guztion artean indarra egin dezakegu antolatzeko, enpresa horien aurrean agertzeko eta esateko benetan behar dugula. Benetan behar dugula hizkuntza aniztasuna sustatu munduan. Hemen ditut hainbat adibide praktiko, testu arruntak itzultzeko datu baseak dira, alemanetik sorabierara, goi edo be sorabierara, baina gero Microsoft Bing ere badaukagu. Nire mugikorrarekin argazki bat egin dezaket, nire hizkuntzara itzul dadin, baina alderantziz ezingo nuke egin, eta hori lortu behar dugu. Hemen akats batzuk sartu ditut, baina nahita.
datu horiek eskuz sartu ditugu gure datu basean, eta horrela zuzentzaileak automatikoki zuzentzen dit. Microsoft Office erabiltzen badugu egunerokoan, hizkuntza ere, zorabiera ere aukeratu daiteke, gero zuzentzailea pasatzeko, eta hori laguntza handia da. Gainera, beste datu base bat sortu dugu, erabilera adibide guztiak islatzeko. Erabiltzaileak jakin dezan nola konfiguratu mugikorra, beraien hizkuntza ezagutzeko, nola konfiguratu Windows edo Firefox, pantailak edo konfigurazioak nire hizkuntzan izateko, ez da bakarrik eskaintzak sortzea, baita ere erabiltzaileak animatzea, erramenta edo tresna horiek erabilditzaten horretaz gain, saiatzen gara gazteengana hurbiltzen. Smileyak sortu ditugu, norbaitek erabiltzen baditu emotikon horiek, zorabieraz ere egin daiteke. Horrela, gazteek, gazteentzat erakargarriagoa da eta pizgarri moduko bat da hori hizkuntza ikasteko. Eskuinaldean egun martxan den proiektu bat ikusiko duzue, eta lotuta dago testu bat bozgoran irakurtzearekin. Norbaitek, nahi duenak, hizkuntza entzuteko aukera izan dezan, eta ikasteko hori bada bere nahia. Norbait ikasten ari bada, abantaila handia da entzuna ahal izatea. Mundu digitalean, hainbat eskaintza ditugu, baita eskaintza erlijiosoak ere. Pandemiatik ona, live stream edo zuzeneko mezak zuzenean erretransmititzen ditugu. Eta azken hilabeteetan lortu dugu ordenagailuak hizkuntza errekonozitzea eta gero transkribatzea. Hemen moblizo erreza dezagun edo esan nahi du, eta azpidatziak automatikoki sortzen dira zorabieraz. Adibidez, helduek, adineko pertsonek entzuteko zailtasunak bat dituzte, azpiedatziak irakur ditzakete, eta beraz, eskaintza garrantzitsua da kolektibo horrentzat. Espero dut etorkizunean halako irudi gehiago izango ditugula eta gazteek gehiago erabiliko dutela gure tresnak eta hizkuntzak bizirik jarraituko duela. Eskerrik asko. Eta azken aurkezpena. Seda Akbulut hizlariak eskainiko digu, zurea da hitza. Universal Acceptance programaren zuzendaria da, eta berak kontatuko digu zer ari diren egiten. Ez dakit publiko honek, hemen zaudetenok ezagutzen dituzuen proiektu hauek, oraintxe bertan Universal Acceptance izena duen programa batean dabil lanean, eta helburua da domeinuen izenak onartzea. Ken, as the Universal Acceptance Program Manager, and I'd like to thank you and Lang. Eskerrik asko, noiz, eta Akbulut dut izena, eta aikanen egiten dut lan. Eskerrak eman nahi dizkiot, bai lankunari, bai antolatzailei ere, gaur hemen zuekin egoteko aukera eskaintzeagatik. Zer da aikan? Aikan, internet bidezko kolaborazio lankidetza bat da. Eta interneteko izenak esleitzen ditu. Hau da, gure erakundeak eskaintzen die ordenagailuei interneteko domeinu ezberdinak bilatuz. Konparaketa hori egingo ez bagenu, ezingo genuke internet bakar batean nabigatu. Gure helburua da internet egonkor, anitz eta inklusibo bat garatzea. Izan ere, interneta berak garatuz joan da, urteetan zehar, eta gaur egun plataforma global bat da, eta hizkuntza ezberdinei eman berdie babesa. Gaur egun
8.000 bilioi biztanle dauzkagu, eta 5,4 milioik internet erabiltzen dute. Hau da, bertako biztanle guztien 167 internet erabiltzen du. Horrek esan nahi du, oraindik ere 2,6 milioi pertsonek ez direla internetera konektatzen. Eta normalean, Asia eta Afrikako herrialdeetatik datoz, eta ez dute ingelesez hitz egiten, euren jatorri hizkuntzan hitz egiten dute, eta askok ez dute alfabeto latindarra bera ere erabiltzen hizkuntza hauetan. Europan, interneten erabilera tasa 91%koa da, baina hori ez da mundu osoan zehar errepikatzen. Eleaniztuna den munduan bizi gara, baina txinera, mandarinak, ingelesa eta gaztelaniera dira interneten gehien erabiltzen diren hizkuntzak. Eta bertako edukiaren 57% ingelesez idatzita dago egun. Hizkuntzek duten garrantzia azpimarratzeko hemen bi aipu dakartzat. Bata interneten sortzailearena da, eta berak dio, sareak, internetek ez dituela makinak bakarrik saretzen, pertsonak ere konektatzen dituela. Eta Digital Language Divide erakundearen arabera, hizkuntza oso garrantzitsua da gizakien arteko konexioak albidetzeko eta baita internetetik kanpoko konexio horiek albidetzeko ere. Hau da, 1 milioi pertsona konektatzen dira interneten bidez eta urtero lehenengo konexioa egiten duten jendeak gehitzen dira. Eta horiek guztiek euren hizkuntza eta alfabeto erabiliz idatzi nahi dute. Sarritan ordea hori ez da posible. Horretarako domeinu izenen sistema bat daukagu internet zentzuzkoa izan dadin eta erabilera anitzak edo pertsona anitzak erabiltzaten. Hau da, azken asmoa da denak internet erabiltzeko aukera izatea, ingelesez hitz egin ala ez. Honek badauka berri on bat. Hau da, interneta bera garatzen ari da, domeinu hauei esker. 2009 baino lehen oso domeinu gutxi zeuden goi mailako domeinuen artean. Guk domeinu hauei TLDS deitzen diegu. Eta sarritan, latindar karakterak erabiltzen ziren. Esate baterako hor daude .com, .org, .edu gixako domeinuak. Horiek dira goi mailako domeinu generiko horiek. Gero badira nazio arteko domeinu izenak ere. Eta hor izen ezberdinak geneuzkan. Latindarrak ez ziren alfabetoetatik zetozenak. Eta gero 2012tik aurrera, goi mailako domeinu generikoen programa berri bat jarri genuen martxan, eta programa horri esker, gaur egun, 1200 domeinu baino gehiago dauzkagu, domeinu berri baino gehiago dauzkagu. Hemen esate baterako .bar, .london, .car, eta abar. Hau da, domeinu izen hauek, ez daude ez ingelesez, ez eta alfabeto latindarrean ere beti. Esate baterako, Frantzian baditugu karaktere ezberdinak, karaktereak baditu azentu ezberdinak, eta hoiek, karaktere berezi hoiek programa berri horren barruan txertatzen dira. Beraz, honekin guztiegarekin, makinetatik haratago pertsonak konektatu nahi ditugu. Domeinu, izen horiek, eta e-mail helbide horiek, aplikazio guztietan funtzionatzean nahi dugu. Hori da gure helburua. Eta horretarako, nahi dugu, domeinu izen guztiak, e-mail helburu guztiek, aplikazio guztietan funtzionatzea. Helburu nagusia hori dugu, baina, kategoria ezberdinak ere badauzkagu, helburu hori lortzeko mailak ezarri ahal izateko. Esaterako domeinu
izen ezberdinak dauzkagu, badauzkagu goi mailako domeinu generiko gehiago, esate baterako .sky. Gero badauzkagu luzeagoak diren domeinuak, esate baterako .engineering, eta gero badauzkagu nazioartekotuta dauden domeinu izenak, karaktere bereziak dauzkatenak. Eta karaktere hauek ez dira beti alfabeto latindarretik eratorritakoak. Horrez gain, baditugu helbide elektroniko ezberdinak nazioartekotuak daudenak, eta hauei EAI sigla jartzen diegu ingelesez. Eta hor dauzkazu adibide batzuk, hizkuntza guztietan funtzionatu dezakete, gainera karaktere eta alfabetoko letra ezberdinak erabiltzen ditugu, eta sarritan eskuinetik ezkerrera ere idazten dira. Europan normalean ezkerretik eskuinera idazten den arren. Eta software aplikazio bat domeinu mota hauek guztiak onartzeko gai dagoen ikusteko irizpide ezberdin batzuk ezarri ditugu eta horiek bete behar dira. Ikerketa batzuen berri eman nahi dizuet jarraian, eta hauek agertzen dute zein diren prestaketa maila ezberdinak. Hemen, esate baterako, badauzkagu munduan gehien erabiltzen diren 2000 web orri. Esate baterako, guk harremanetarako galdetegi bat bidali nahi baldin badugu eta gure helbide elektronikoa onartzen ez bada errore bat agertuko zaigu eta esango digu helbide elektroniko hori ez da baliagarria. Gure helburua da, eta hori agertzen baldin bada, neurtu dezakegu lehenik onargarria den edo erabilgarria den domeinu hori, eta ikusten dugu onargarritasun edo erabilgarritasun maila hori jaitsi egiten dela latindarrak ez diren alfabetoetatik datozen karaktereak erabili hala. Horrez gain, tokitako webguneak aztertu ditugu herrialde ezberdinan. Batetik aztertu ditugu webgune ohikoenak eta haien baliagarritasuna neurtu dugu. Saiatu gara, zenbateraino onar ditzaketen tokiko helbide elektronikoak. Hori Alemanian eta Suedian egin dugu esate baterako. Eta hor dauzkazue bi grafiko horiek, bi eredu horiek. Ikusten duzue, zailtasun gehiago izango lituzketela karaktere ezberdinak erabiltzen dituzten domeinu horiek edo alfabeto ezberdinak erabiltzen dituztenak. Horrez gain, helbide elektronikoek izan ditzakete beste arazo batzuk ere. Gu zerbidore edo zerbitzari ezberdinekin jartzen gara harremanetan. 3 hilero elkartzen gara zerbitzari ezberdinekin eta galdetzen diegu haien erabiltzaileei laguntza eskaintzen ote dieten. Ikusi dugunez, zerbitzarien, hau da, helbide elektroniko zerbitzarien 25% bakarrik eskaintzen du etengabeko laguntza nazioarteko domeinu ezberdinetan. Baina ikusi dugu halaber kopuru hori handituz doala, beraz norabide onean goaz. Edonork egin dezakeen proba bat badago horretarako. Hau da, sartu gure webgunean horretarako, idatzi bertan zuen helbide elektronikoa, eta horren arabera ikusiko duzue ea laguntza eskaintzen duten edo ez. Baina zergatik da hain garrantzitsua onargarritasun unibertsal hori? Horrek bermatuko duelako munduko pertsona guztiak nabigatu ahal izatea eta internet bidez konektatza euren domeinu izena eta euren helbide elektronikoa erabiliz. Eta horrela, hautatu ahalko dute euren kultura edo identitatera gehien hurbiltzen den domeinua. Horrez gain, negozio aukerak ere zabaltzen ditu honek. 2017an ikerketa bat egin genuen hori neurtzeko. Ikerketaren arabera ikusi genuen, onargarritasun unibertsal honek 9,8 milioitan neurtzen zuela aukera leio hori. Gainera, ikusi behar dugu ezinbestekoa dela onargarritasun hori eta garatzaile bakoitzak onartu beharko lukeela. Aditu bihurtu nahi baduzue, honetan ez dugu metodologia
berri bat ikasi beharrik, kodigo informatikoa edo kode informatikoa egiteko ikastaro bat egin beharrik. Nahikoa da aurreko formazioetan jasotako trebetasun batzuk garatzearekin. Hemen adibide bat dakarkizuet. Tailandiako webgune bat da hau, tailandesez daude bertako eduki batzuk eta domeinu izena bera ere hizkuntza horretan dago. Beraz, bertako alfabetoa erabili behar da. Erabiltzaileek, Tailandiar erabiltzaileak, internetek eskaintzen dituen onura guztiak baliatu ditzakete euren hizkuntza berean. Eta webgune honek milaka bisita jasotzen ditu hilabetero. Honako hau, aseguru etxe baten webgunea da. Hemen, karaktere txinatarak erabiltzen dituzte. Edukia bera ere, txineraz dago. Eta bertako bezeroek esperientzia berezi hori bizial izango dute, beren esperientzia. Badaude beste hainbat kasu horretarako eta hainbat adibide gobernu ezberdinetakoak eta baita unibertsitateetakoak ere. Izan ere, gero eta gehiago barneratzen ari da nolabait onargarritasun unibertsal horren ideia. Horrez gain, Indian esate baterako 22 hizkuntza ofizial daude, beste edozein herrialdetan baino gehiago. Bertako gobernuak, estatuetako gobernuak, Rajasthanek, ekimen aitzindari bat abiarazi du doako helbide elektronikoak eskaintzeko hindi hizkuntzan eta ingelesez Rajasthango 70 milioi biztanleei. Non, badakigu bertako biztanleen 80%ek hinduera bakarrik hitz egiten dutela. Beraz, gobernuetik oso baliagarria den zerbitzua eskaintzen ari zaie bertako biztanleei. Hori guztia kontuan izanik, onargarritasun unibertsal honen kontzeptua geure ganatu nahi baldin badugu, ikanen hori egiten baitugu. Izan ere guk lan egiten dugu honen alde, baina guk ikanek bakarrik ezingo luke hau guztia garatu zuen, laguntza behar dugu, esfortzu komun bat behar dugu. Lankidetza handia behar izaten dugu horretarako. Eta hori zintzoki diogu gure plan estrategiko guztietan. Horrez gain, nazioarteko erakundeekin elkarlanean jarduten dugu mezu hau ahalik eta eragile gehienetara zabaldu ahal izateko. Azkenean, unibertsaltasun hau dokumentu ezberdinetan txertatu dugu eta gure saiakerari esker UNESCOren lankidetza ere lortu dugu eta UNESCO lankide izango dugu etorkizuneko proiektuetan. Horretarako nork bere errola dugu. Zeintzuk dira erroloiek? Zer egin dezakete esate baterako enpresek? Enpresak beren sistemak probatu ditzakete eta baieztatu beren sistemek neurri hauek, arau hauek betetzen dituztela. Horretarako gide ezberdinak daude. Zer egin dezakete gobernuek? Gobernuek baldintza bat ezar dezakete horretarako. Eta hor ezarriko dira zeintzuk diren kontratuak hirugarrenei, kontratuak eskaintzen dietenean bete beharreko baldintzak. Zer egin dezake gizarteak, gizarte zibilak, mezu hau eda dezake eragile ezberdinengan horrela kontzientziazioa handitzeko. Eta zer egin dezake mundu akademikoak? Beren helbide elektroniko sistemak hobetu ditzakete. Baina era berean badaukagu kurrikulum bat ikanek orain publikatu duena interneten dago eta munduko zentro akademiko guztiek erabil dezakete hori hobetu ahal izateko. Hau da, guk bide laguntza eskaintzen dugu, laguntza eskaintzen diegu zentro akademiko da unibertsitate horiei baldin eta hori bere ganatu ideia hau euren ikasketa
plan ezberdinetan txertatu nahi baldin badute, euren edukietan txertatu nahi baldin badute. Horrez gain, 2-3 eguneko formazio ikastaro bat eskaintzen dugu, aurrez aurre egin daiteke, baina modu digitalan edo remotoan ere jaso dezakezue formazioi, edozein unibertsitatek dauka eskuragarri. 12 mikromodulutan dago osatuta, ordena ezberdinetan egin daitezkeenak, eta horrez gain feedbacka eskaintzeko kanal bat ere zabalik daukagu. Mexikon hainbat unibertsitatek eta bereinen ere hainbat unibertsitate ari dira formazio ikastaro hau egiten gaur-gaurkoz. Amaitu aurretik, domeinu edo onarritasun unibertsal honen egunaren berri eman nahi nizuek. 2023tik aurrera abian izan dugun ekimen bat izan da hau, eta horrela bertako estandarrak onartu daitezke. 2023tik ona hainbat jardunaldi antolatu ditugu, eta 16.000 lagunek parte hartu dute dagoeneko ekitaldi horietan. Ekitaldi horiek 50 herrialde ezberdinetan izan dira. Parte hartu nahi baduzue, gisa horietako ekitaldi edo ekimenetan, gure webgunera jo dezakezue ikusteko zein ekitaldi ospatuko dugun, eta horrez gain zuen esperientziak ere gurekin partekatu ditzakezue gure mezua hedatzen laguntzeko. Honekin amaituko dut. Eskerrik asko, zuen arretagatik, galderarik baduzue, atsegin handiz erantzungo dizuet. Mila esker. Thank you, Ms. Akulut. And now we have few minutes for questions. Eskerrik asko, minutu batzuk geratzen zaizkigu, eztabaidarako, galderetarako. Inor galderarik egin nahi du? Bai. Peter Bresanek bere hitzaldiaren amaieran aipatu du behar bat, premia bat handiekin kontaktatzeko. Zei interlokuzio egon daiteken Microsoft, Meta, uste dut adibide horiek aipatu dituela, eta halako kontaktu europar bat eskatu du, pentsatzen dut, bere komunitatearen txikitasunetik, baino hizkuntza gehiagoren interlokuzioa egin daitekela. Hain zuzen ere gogoratu nahi nuen, euskaraz ere nik errebindikatu izan dudala, halako enbaixadore digital baten beharra, euskararen behar digitalak representatuko dituena handi hoien artean. Uste dut, koordinazio hori ere, edo errebindikazio, edo ate jotze hori ere beharko dala. Eta akaso euskaratik ezpaldin bada, bat egiten dut Peterren zerean eskaerarekin, hizkuntza desberdinen artean, komisionatu, enbaixadore hori izendatzeko. Kandidatuetako bat Josu Balino da, noski, eta bestela, beste norbait aurkituko dugu, beste hizkuntza batean ere bai. Barkatu, gehiago izan da komentario bat, galdera bat baino, baina barkatu. Eskerrik asko. Genau. Möchte jemand dazu doch trotzdem etwas zum Kommentar sagen? Ja, definitiv. Also das große Problem, was wir Bai, ez dakit inork zerbait gehitu nahiko luke, baina egia da, guk arazo handi bat daukagu. Hizkuntza gutxituek, edota gure kasuan behintzat, Sorabierak ez dauka enbesteko erreferentziarik eta Microsoft gisako erraldoi horiek oraindik ez digute entzuten. Pentsatzen dut horretarako edo neurri jakin bat edo baliabide ekonomiko jakinak behar ditugula plataforma horietara jotzeko, dirua bildu beharko dugu. Komunitate gisa momentuz txikiegiak gara. Eta horrez gain ez dauzkagu beharrezko baliabideak ere, adimen artifizial hori behar adina elikatu ahal izateko. Eskerrik asko. Dann hätte ich eine letzte abschließende. I have only one last question for all of you. One sentence. What do you think? What are the added value for minority language?
Azken galdera bat edo proposamen bat egingo dizuet. Esaldi batean laburtuko zenukete zein den balio erantzia, hau da, hizkuntza gutxituek daukaten balio erantzia mundu digitalean? Netzat, azkenean anistasuna gehitzen diozu, ez? Internetek izango luken lehen zedak esan duen moduan, ez? Internet jaio zen inglesetik hizkuntza ikuspegi monolinguista batetik, eta guk ematen diguna da anistasunaren balioa, komunitate bakoitzak aportatzen duen ikuspegi hori. Diversity. Thank you. Eskerrik asko. For the minority languages and all the languages, I don't have any actually. Hizkuntza gutxituen kasuan, egia da, nik ez dut ezberdintzen, hizkuntza ezberdinen artean. Nire ustetan hizkuntza guztiak babestu behar dira. Hizkuntza guztiak direlako gure kulturaren parte. Eta interneten erabiltzen ez den hizkuntza desagertu egingo da. Lehendik ere entzun dugu, aipu hau, babestu egin behar ditugu hizkuntza eta kultura guztiak, tradizio guztiak. Iruditzen zait hori dela babestu dezakegun baliorik handiena. Ist für das Überleben einer jeden Sprache notwendig. Also gerade wenn man die jüngere Generation erreichen möchte, muss man ganz viele Angebote schaffen, ob es irgendwelche digitalen Filme sind oder auch die Sprachangebote. Wir müssen es schaffen, dass ein jeder von uns Sentitzen dugu, baina ez zaigu soinua iristen, momentu honetan ezin dugu itzupenik eskaini. Sure. And thank you for your comments and for the presentations. Eskerrik asko zuen aurkezpenengatik eta zuen iruzkinengatik. Honekin amaituko dugu, eskerrik asko zuen ekarpenagatik.